San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Txistularik zinegotzi eta alkatearen etxetara inguratzen, eta ja hortik aurrea hementxe Plaza Sarrian bildu gea, etorri dira Iruñako txistulariak ere. Aurten, urte askotan Jose Mari Gorrotxategi etortzen da erramua entregatzea, aurten tamalez ezin izan du etorri, baina bere semea etorri da, Rafa Gorrotxategi etorri da, beraz ohiturari jarraitzeko aukera ere izan diogu. Eta hemendik aurrea ja milizia guztik elkartuko dira plazan, eta hortik aurrea tradizioak mantentzen du bezala, korporazioak izango du kaleetan zehar ibiltzeko aukera, eskopetariak baita ere, bordondantzariekin batera, meza nagusia, prozesioa, eta horrela ia iluntzera. Emozionantea izaten da hasieratik, ez? Amaierarako nekatu ere egiten gara, hori egia da. Baina emozioz betetako eguna izaten da. Azkenen tradizioarik jarraitzea eta herriko hainbeste jendek parte hartzea bertan, izugarria izaten da, ez? Beraz, San Juan eguna ospatzeko eguna eta berezia. Ni naiz Zapateron kofradikoa, eta orduan kofradiko jendea, baina unos... Lagunak eta azkenean laguntza eskatu behar duzu. Zaila da jendea, eta orduan Eliza etortzean jendei bateia deitu, bestea harrapatu, eta hola, beti lapurretan. Jendea santu katetzeko bestela, zaila, jendea ez da voluntario. Gaztek ez dira, animatzen da. Orain gotez, eta San Juan patronoa, hoia dago erabakita soziedadeka ateatzea, eta urteero soziedade bati tokatzen zaio, hori ateatzea. Horrengoa gurea, kabialai. Ja urte da makezkio, santu kateatzen, Zapateron kofradikoak, bi santu ditu, San Crispin da San Crispiniano, eta orduan urteroko lana hori izatea, hori di prozesioan atatzea. Elizatik anatea eta betiko rekorridoa, udaletxe aurrea joan, geho zuerkauzitik korreo kaletik jetxi eta kale nagusitik hilo eta honea, ordu erdiko 40 minutuko bueltaia. Nila urte desente, ez dakit 25 bat, hola bai. Gehiago. Nik 30 dara matzat eta zuk gehiago zaude hemen. Gu adibidez ja orain dela 6 urte hasi ginen, eta ja jendia bator. Emakume baita batorze. Nik uste tradizioa dela, gure etxean izan da beti tradizio gauzak izan dira oso gokorra eta oso sentikorra, eta hori egiten. Eta adibidez ni transmititu nahi dut, eta nire lagunak kanpotik etortzen dira, beha Donostiarra da, baina bizi da, Jesus nola esaten da hori, Ameriketan, eta hori da bere alaba, eta nire dut hainbeste, eta etortzen dira handik honea santu ateatzea. Osea, que ondo. Gaur, hasiak, Gernikako arbolatik, eta hemen urtero bezala meza bukatu osten dantza bat ingo dugu, eta gero beste Elizako eta udaletxeko eta danakin batea, hor jomoak kale jiran, kaletatik. Ambiente pixkatu iten da, giro hona eta ondo pasatzea, bai. Hemen jende asko biltzea, eskopeterok eta kuadrilla guztiak hemen biltzea, eta dantza azkenen denen aurren eta presio pixka daula izatea, baina ondo hortako ensaiatzea da azkenen, da ondo guztua.
San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.